Gaua eta pia lokal horretan urrundik etorritako abeslari baten ahotsa entzuten naho. Eta gero dena bukatzian zurekin izketan hasi naiz. Ez dakit nor zaren, ez zaitut ezagutzen, baina zuk begiratzen didazu eta une batez neria izan zara. Une batez musika zeon gara izketan, zure lagunak musikaldizkari baten lan egin du. Enau ezautzen, enau ezautzen, baina zuk begiratzen dirazu eta musika ergelak lagunduta bezarkatzen. Torretik anpano nik abatitxan asmatzen. Danzaikekoa izakiarekin galtzen lapika eta ume batez negia zara. Hemen dorsen liateko minak nire espizialen zago konditoran derratera. Eta gero zian izan leke zurekin izketan hasi naiz. Hemen azpizan lutxonek pistak. Hor agu despira agu desa pistak. Anatzean, hemen berretxarro lan. Han, Robinera, Lamunia, Piglo, Leupi, Arbizon, eta midi bigor. Eta hemen horren burde guileko bendixak. Eta hau da, ana. Nezpizan toran. Beste da, ez dut erakustia, jengunen jatiko. Hau da, bielak baiara. Hemen gurixan dituzten pistak, pistak, pistak. Horrek unean horre hori txokin mendate, eta pasanitzen horre baiara ontara. Eta da, usta horrek unean egonitzen hemen behian, refuzio hori egotzeko. Adaineko refuzio hori egotzeko. Egonitzen minutatik anor, ez du gozo da, behiara gora. Horrengo horrela. Bombalier, eta da, pasau arte, ia 6 osaspi baiara, danak punto bezertar berdin amaten dut. Eta gantzen ikusiko zen, dirudu zen jenonz, jenonz da. Impresionante de esos. Impresionante. Impresionante, impresionante.